Y elasmo que vengo de vueltan Kusanekin, gehiagorekin aspaldiko partez, gainera aspaldiko partez. Eta kontatu nahi zoza batzuetaz, ala nola adibidez, komplotu ez dakit zertarako egin da daukadan, gure alaba esunduko dela daxeko jontxoarekin, eguntza pare bat. Hauek adentu barken nuke agregación, coordinación absoluta, o sea, primogenitud. Abante jasko ematen digutelako, baina bueno, zer gehiago. Zer gehiago. Entonces se ves. Bueno, ya. Bost. Vale. Pizkadule plantak aldatuko ditugu eta hemendi joan beharrean, hemendi joango gara, pizkatxo bat, vale? Pizkat alde batero txiko dugu txibirromano momentuz. Ai, ama. Eta sentatuko gara Ipar Afrikan. Vale, Complota gero nola daude, a ver. Pago de agresión. Pago de agresión. Tras un título honorífico, limosnero mayor. Orrun, topak batu behar ditugu. Topak batu behar ditugu. Tondo egongo litzateke baitare, ez legekin eta bar. Oh, nartuko esposa, Leina de Castilla, pero... Odolekoa garelako edo... Una opción sabia, vale, forma la alianza. Hau logikoagoa da. Castilla eta neu bateratuak egotea. Nuestra complot, nada, cero. Baron honekin aliantza dekogu. Esta diplomacia. Igualmente. Nik uste zakegu hemen paktuetan. Nikola hor. Mi sobrina. Bai, onartuko diogu lan honekin be. Arraso bat dekogu aliantza bat egiteko. Baina ez du nahi. Ondo. Sacro Imperioa. Sacro Imperio Bizantinoa, Sacro Imperioa. Se han hartu todo ahí. Es de coguñor. No hago nada. Vale, nada, fuera. Gutxienez Castilla orain, Gaztela orain gure alde egongo da. Oh, itxoin, Alto de Aragón. Nago nahiko galduta daude. Vale, ondo. Itxuliko dugu dirua. Neko hala lehen kontrol nahi honetaz. Vale, es Gonzalo. Señor tutor. Vamos a hacer eso de ASR, tío. Opinión del señor -5.
Sarrazoigatik. Soberana, heredera. Diplomacia personal -6. Puesto fedor reducido. Bueno. Betiko gauzak. Azken finean dira horiek. Komandante. Ezin dugu ezer egin, nor. Zer esaten da, matxinak batzuk izango ditugula laizter. Zaki zergatik. Ezin diogu, nola zen, según bat lehen, las medidas en tutor, contratos responsables, enviar regalo. Venga. Regalo. Hostia, un bederatzi gota berako gareste ateratzen zait, Tipoa. Erostea, vaya. Orain gaztelaren laguntzarekin errazago izango da. Naiz eta gaztela dabilen bere matxina da propioen kontra akatzen. Orduan pizkatitxarotea ondo etorriko zaigu. Bitertan denbola aurrera ematen dugun. 1950 urtean edo gutxi horra bera bukatzen da jokoa. Beraz ikusten zunez ja zaigu asko falta. Hori hona da. Eta ideia da, almonabiden bila astea, pizkat hori igual edo, noiz ja pizkat zaila da. Eta gero Fatimiten kontra joatea, alik eta gehien bere ganatu. Zer eta zeul hauek pizkat jasiberko lidatezke indarrez, baina mariskal bat behar dugu. Mayordomo, mariskal. Venga. Ditutenak, hau posago jarri da. Gorran ditutenak nire kontra. Inglaterra nahiko flojo nabil. Noruega eta dana lortuten lurrakor. Ten la libertad. Nada. Imposible, hori ez da posible. Ez da posible. Ezin litake. 8.000 ditu zehondo. Gero postuko dugu. Posago egoteko. Ali. Listo. Eta orain, teorian. Non dago. Beowulf de Inglaterra, itxoin. Honetaz zinez konturatu. Inglaterra gure alde gongo dala. Orain Inglaterrarekin. Orain bai izango dala erreza Inglaterrarekin gure alde. Inglaterra eta Gaztela. Agun hartu behar dugu segulako gehiago geratzen. Baina, bueno, irabazten doa, beraz, ondo. Pizkat gehiago hitzen ongo dugu. Baratzi 1000 soldado, txabal, orain bai. Pizkat gehiago hitzen ongo dugu, gure soldatoak topera izan arte. Ditugula 11.000 soldadu, pentsa dela moco de pavo.
A ver, Granada da brenatuko dugun lehenengo urratsa. Viruela. Oh, enfermetate bat dagoela hor. Gaixotasun bat, orain holan ikus daiteke, ze ondo. Firetifoidea. Ah, behitu. Behitu zondo, hau ondo egin dute. Behitu ze polita utzi duten hori. Hombre, guakatzen badugu. Jazta, arazo guztia konponduta. Muna guztu desa jokegu. Hor, alo, Enrique VIII. Venga, pescatxo bat gehiago. Es por la gloria de Dios. La iglesia quiere organizar la presentación de un pasaje bíblico en nuestra propiedad. ¿Sufragarlo nosotras? Bueno, venga, piérdate de maten de bulaco. Que si no... Vale, a ver. Una revuelta peligrosa estalla en Algeciras. Muchos terrenos... A ver. Machinadak, machinadak. Vamos a ver, señores. ¿Dónde está Beto? Sorchimilla, Amasaspi, Sorchimilla, Tapico. Behaltzimilla. Trago dunera armada be. Hau pizkat putada da. Kendu. Ama honetarko behar izatea, baina bueno. Ero berriz errekuperatu beharko ditugulako. Baina bueno, batzutan gertatzen dena da. Ah, na, ez ditugu. Hauen kontra egiteko ez dugu behar laguntzarik. Ez ditugu gure aliatuak hain txorra da hauekin molestatuko. Ez du merezi, baina. Eta ona. Batu egin dituzte. Fiebre tifoidea, hemen be. Bika hundie. Takata, takata, takata. What? Nola? Ai, bala, hostia. Hau, orain bai utzi nagoela flipatuta. Galdu egin dugula. Nola te liteke posible galtzea? Txiki. Neukagu una pantalla desente eta polit bat. Da, mengokoak, na, fuera, fuera. Zin dut sinestu gertatu da, orain bertan. Asociable reto. Venga, orain dekogu abantai, iaia mia soldaduko abantaia, O sea, no me fastidies. Orain bai, orain bai. Orain bai. Vale, ondo. Eskal asko fastiotu indau, baina bueno. Nahikotxo, armada nahiko matxakatuta utzi nau. Facciones peligrosas. Ba bai, baina nahiko posi daude nire. Ez dutu lehertzen, nahiko posi daude nirekin.
Tipo oso bat urte ditu. Irugota zazpi. Diganik oso txartu ikusten nago. Bestek zelan. Nahiko beto. Munua bosten diogu. De tus otros vas a sobre ti en 20 por 20. Pedir rescate. ¿Dónde va el gotabost? Venga. Ordenando didate. Zertik dago oraindik pretendiente a título. Pretendiente da titulora. No. Honekin japustuko da, gehiago. Eta ja bizkatxo bat, ofentu izango da dana. Eta gudiro irabazi dugu. Venga. Eskondu. Gaztelako. Arregatik lortu dugu gaztelarekin baitale aliantza. Ez? Ez dakit ez da eskondu dan. Vale. Ba, orain bukatu dela guda hori. Da gure momentua. Morbiden kontra egiteko, declarar guerra. Por Granada. Tropak gora. Eta bai, Inglaterrari baka. Eta gaztelari zergatik ez. Igual, automatikoki dator laguntzera. Por supuesto, con la haré. Eta gaztela zergatik ez. Zertako nahi dut aliantza batez bat nauzuela laguntzen koita duelakoak. Bueno, Inglaterrarekin bakarria laguntza asko da, ez pentsa. Princesa Estefanía Navarra ahora es mayor de edad. Ella se ha convertido en clérigo obediente. Aceptar, venga. ¿Qué? Sharon. ¿Bori? ¡Qué hijo de puta! Txerongo dugu da bidaltzea. Matrilineal, hori da. Es un deber de todos. Eta orain Daxeko Dukatuko jauna gurekin eskonduta matrilinealean. Eta seme bat dako gunean gugana etorriko da dana Daxeko kondadu hori. Gillen, tu hijo. Vale, bueno, gertatzen da, ezin da ezer egin. Nahi dut esan, gauzako lan dira. Venga.
Eta, igual hemen ikusteko momentu aldu zaigu, 20 minutu dara magu, pizkatxo bat gehiago igual bai egin daldezakula, baina 8.000. Batu, eta ona. 6.000, Inglaterra 6.000 soldadu, amala 1.000, ole. Ole, ole, eta ole. Hauek kendu aldi ditugu. Datozte, ama 6.000. Tik datoz ama 6.000. Kuenkara etorri. Hartuko ditugu... Ondo, hemen. Orde militar bat. Hau pizkatu, badien baina bai soldadu gehiago dituzte. Hauek. Batuko ditugu hemen. 21.000, guk 19.000, 20.000 inguru. Zango gara, baten bat gehiago, sorte bizka batekin. Frantziako koronarekin... Ezin dugu zer egin, bale. Zuek, batu tropak, Tropak batzen baditugu. Irabazteko mantel gehiago izango ditugula, ez baditugu batzen baino. Horretzen dauzue? Ama 8.000, tio. Boa. Boa, tio. Bueno, Inglaterraren soldado nahiko... Ostia. Eta zuk zergatik zoaz, tio. Buen viaje, alkatu dugu goietako bat ondo. Ole, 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 ole. Ole. Horre eman diogu torteali boletatxo on bat. Ba, burruka irabazi honen ostean utxiko dugula. Unok espero dut, zuek guztok izate guztik izan zuen, zein dut, horrengo arte, agur.